William Kennedy, hau gustatuko zaizu. A ber. Bere musikalitatea azpimarratzen dute batez ere, ze musika oso modu naturalean bizi du. 5 urtekin hasi izan jotzen, nabaritzen da beretzat nik uste bateria jotzea dela oinez ibiltzea bezala. Osea, ez da erortzen, ez da, naturalki egiten du. Taldearen fana zan ja, 88an sartu zanean, orduan beretzat izan zen, opari txiki bat, opari handi bat bezala. Eta ordundik, 89 arte, eta gero 2010an berriro, eta gaur egun arte. Eta Haslip eta Ferranterekin batera, abesti gehienak sinatu izan ditu urte hauetan zehar. Eta nahi dut entzutea Stick to It If Nes, oso izenburu urraro daka, eta nahi fijatzea hasieran nola jazten duen melodia, bateriak melodia egiten du, txapak bakarrik erabiltzen.